Irrati baimenak banatzeko konkurso berri hau oportunitate badela, aukera un bat. Euskera bizi-bizi sentitzen dut. Nafarroko jendearen kultura oinarrietako bat da eta euskera ere bai, dudarik gabe. Indarra eta kemena pizten da. Talde lana. Bera area errantzaren eta zeraerdiko marraren arteko arribi. Proiekturik onena egin beharra daukago. Horrekin ere ez dugula aski badaki. Baina guk irabaztera jo behar dugu, emititzeko baimena aitortu behar digute, eman beharra digute. Inoiz baino gehiago, une bereziki garrantzitsutan bizi bagara. Hori, bazkideak tazatu behar dutzu esan, nola indar den edo ze indar den. Euskal Herria Irratia, birsortze prozesuan. 25 urte betetzear, lizentziaren bila. Aukera on, bazkidetu.